errespetu bateu beti ez, hola luze batea, askotan ze atea lehiken edo zein lehiken ez. Hau harri horrekin oso langile txukuna dela, harri oso ondo manejatzeula, kubikue bere harri dula. Dano daki oso harri gauzaile handia dela, eta ni bakite Aimarrek egin urtan lan handia ingula. Olako lanetan, bakiu aldan ondona perpauta etortzea gala, bai oita baini. Eta irazteko nik lan handia ingurko etela. Bueno, nik uste saltza pixkat izango, lehun urtan ez. Azpetik udoletxie jarri egun aportazio beralti jarrita eta bar, da pixkat hola muituta, nik uste gaina larun bat atzaldi egin, jende moroskat edo hemengo gazte gendi eta pixkat inguratzeko aukera izatean, eta bueno, ondotatzen ez. Bai, apustua, uste neko gantxo apustua honeko dela, ze fisika Aimarrek zeharrekin etorri berdun. Eta nire bai, horren galdiz apustu batian, 30 netzako ere bai, ni mutil neko txikite izaki netzako harri handia, eta uste jendia bitzeko bai, aukera hona dela. Azkena izateanak badaki aurrenekoak zegin duen, ez? Baina aurrena ateatzeanak empate kasuan bere bentaja daka, empate kasuan bere beak irabazteula, ez aurrena lan haiten. Segun hundi behitzi duzun, hor bentaja badare bai alde bateko eta besteago ez. Baina azken aldea, betire, indiako entrenamentu egin dara eta oain inkorputu izu apaliz egin bateik, ez? Entrenatu bai, aputzare ez dago, nire relajatzen. Baina, bai, errekuperak eta lana eta egin hortan alik eta fresko nahi datzea gorputzen.